Egunon, gaur gure podcasteko bigarren saioa erakutsiko dizuegu eta oraingoan inklusioaren gaia jorratuko dugu. Ikusi nahi duzu, Zatozte! Kaixo! Zelan? Ondo? Bueno, hemen gaur Ariadna daukagu hemen eta inklusioari buruzko saio bat egingo dugu. Inklusioari buruz hitz egingo dugu eta horretarako Ariadna ekarri dugu. Bai, Ariadna 19 urte ditu eta zuzenbidea ikasten du. Gaur gai honen inguruko egoera bat bizi izan nuen eta kontatuko dizu. Bale, nire eskolan txikian nintzenean nola deskribatu ez dakian egoera latz bat bizi izan nuen. Nire gelan gurpildun aurkia zegoen lagun bat zegoen eta igogailua erabili behar zuen eskolara iristeko. Ikastetxean bi eraikin zeuden, bi eraikinek igogailua zuten, baina txikientzako eraikinak askoz ere sarbide errazagoa zuen. Orduan, ikastetxeak erabaki zuen nire ikastaroa aurren eraikinean geratzea, ikaskideari sarbide arrasteko. Onaino dena ondo, baina ikusiko dugu zer gertatu zen. Baina gelako ama batek horren berri izatean ez zuen uste ondo zegoenik. Eta? Eta hori zergatik. Beste ikasleek barregarri utziko zituztela erabakitzen duelako. Eta sinadura bilketa bat egitea erabaki zuen, eraikinez alda zitzaten. Itxaron, hau normala iruditzen zaizue? Benetan, zorionez Ariadna etorri dela hau salatzeko. Eta hori aurrera atera zen, edo zer gertatu zen. Bezuzko zorionez, egoerak ez zuen aurrera egin. Bai, ikaragarri iruditzen zait. Zuri? Bai. Eskerrik asko etortzeagatik eta zure kontakizuna publikoa egiteagatik eta hori da guztia. Eskerrik asko. Saio honekin bukatu dugu eta espero dugu gustatu izana. Hurrengo astean beste saio batekin itxarongo zaituztegu. Agur!